Bueno, ni Iker Agirre Gabiria naz, 33 urteko atxabaltar bat, bi ume zoragarri nahitxa, eta, bueno, gehixen bat kirol salia eta bebai kirolarixa, oso kirolarixa. Azkeneko entrenamentu honeik, Behobian aurrekoak dia? Bueno, Behobia hor dauko begiz jota, ezta? Bai, urteko zita da niretzat, asko gustatzen jaten karrera badalako, eta, bueno, bai, beti apur bat menditxik nator eta menditxa igual gustoko dut, baina gero horria iraia bukatzen da nenean, bueno, pixkat asfaltora edo aldatzen ditugu zapatiak, bai, gehixen bat Behobia datorrelako, eta, bueno, gusanillo hori pizteko berriz, bai. Bakarrik zapatiak aldatzekin nahikoa da, menditxik asfaltora? Bai, nire kasuan bai, ez dauketelako la prestaketa berezirik ez mendixan, ez asfaltuan. Orduan, bueno, korrika irtetzia desberdina da, mendira beste igual patxara batekin eta beste denpora batekin fatezarelako, asfaltua apur bat kainerotxuagoa da, baina bai, zapatiak aldatuta niri betxipa aldatze jat eta horrekin nahikoa du. Eta ze asmo? Behobiarako fatezara buru bereziren batekin edo... Hombre, a ber, gezurra esango notzen nazela faten beti aurreko urteko marka hori supera guran eta gehixau apur bat ibili banaz, ibili nazelako udan eta hola mendian. Baina gehixen bat Behobia bai erabiltzen dut, bueno, disfrutatzeko karrera bat moduan, asko gustatzen jat bertako ambientia, familixan faten gara asko, arrebia be urtero dator nerekin, eta goixetik hasi trena hartzen dugun momentu horretatik hasi eta bukarera arte disfrutatzeko eguna. Egisa da, beti erlojua gainen erudeten dugula eta ez notzun esango ez nazenik faten marka bat itxera ez, baina bueno, hori bigarren plano baten geratzen jate egizan Behobiakin. Eta gero ja, ez dakit denboraldixa bukatzen duzun punturen baten, menditxezatoz, oina asfaltua... Bai, bueno, nik egisa da ez dutela bereizten denboraldixak, bai igual Behobia hostian paroitxo bat ingot, bueno, apur bat mentia despejau, baina gero eskeneri korrika itxia gustatzen jat eta korrikak emuten duzta gaur egun bizitasuna eta egisa da ez dut hartzen lotura bat moduan, baizik eta disfrutatzeko irtenbide bat moduan, ezta? Eta orduan, bueno, seguramente aste bat edo lan itxiko purat agujetak eta moldestiak eta kentzeko, baina bez jarraitzuko nire entrenamentuitxuak eta nire salidatxuak itxen eta... Baina urren urteari begira demagun, eukiko dozu ja begiz jota lasterketan batzuk edo... Bueno, nik urterokoak. Urterokoak, niri egixeran guztetan jate disfrutatzen dut asko internatzen, hemen etxe inguruan eta asko gustatzen jate hemenik eta urtetzia, eta gero inguruko karrerak itxen ditugu. Eixen bat, gaiek edo egisa da apur bat hor Palentzio aldera eta urtetzen dutela esaguna daukoten herri baten karrera bat itxera eta holan, baina, bueno, Arrasate udalatx askar baldin banabil eta inskripzioetan sartzen bana zeukiko eta aukeria, Aloñako igoera ben ere buruan dago itxia, eta horrek antzola bai asko gustatzen jarren karrera bada, eta bueno, horre dauzkat apura begiz jota. Egisa da, suertia dakula, ez dakula oso urrin fanbiarrik lehenbe atzera begira esan duzu, hor aldapia belarretik Aloñara, ez? Hemen inguruan badakula, non gozatuta, non disfrutau. Bai, eske gainera, karrera oso onak dauz, karrera asko dauz, eta gainera kalendarixuan dauz nahiko zatikatu da, eta orduan aukera asko emuten dago. Aloña, antzolatik hasita eta hemen atxabaltan ikaskin trailitzen dan erarte badaukogu lasterketa honak, eta nik hor disfrutatzen dut, etxeko giro hontan. Oin ikusi zaitugu, azkeneko urte honetan korrika, baina lehen ipatu doztazu, zure lehenengo Behobia 16 urterekin zebela. Bai. Gaztetxo? Bai, orduan pelotan gebitzen, eta Ibai Bolinakin batera, ez dakit nundik urten zan asuntua, baina pixo batera erabaki gauen, ez dakit txerronka modura, ez dakit zere deitzuko soskun, baina Behobia ingo eta batera ingauen, eta bai, 2006 garren urtean, edo 7 garren urtean hor, okerrez banau, Leoko Behobia hori, bueno, urten gitzen un poco a lo loco esaten dana, osea, SB preparau bari, bueno, entrenamentotan eta holan, nobedade moduan eta guri apur bat hori, eta recuerdo oso ona daukote Behobiarena. Bueno, oin Ibai Bolinakin be, elkarrik utziko zai mendi lasterketetan. Bai, han zeoserarei be geratu jako, niri geratu jaten moduan Ibai be hor dabil egurrian, así que bai. Zer dago mendi lasterketek hainbeste jente erakartzeko? Ez dakit. Zegama izkorri da horren, ez dakit, Guardiolak futbolian pase motzak eta ikia martxan zaten dago ez, lako
kalti izotan futbolari Guardiolak, Segama Aizkorrik, badako zer ikusetik honetan, edo? Ez dakit. Segama Aizkorri seguro eragin badaukola, gure pentsamenduan da guk korrika ikusten dugunan, mendixa ikusten dugunakin, baina mendixa dauko gauza bat erakartzen dutuna, asfaltuak ez daukona, eta da paraje aldaketia, eta gero ritmo desberdintasun horrek emuten dutula zelabait disfrutatzeko aukeria. Esan nahi dut, asfaltuan jartzea ritmo baten eta egurrien joan bizara, eta marka bat itxia gure gozu, erlojuai begiratu eta sufriru. Mendixa bai emuten dutzu beste joku mota bat, eta nik uste dut horrek emuten dutzala, hori asfaltuakiko igual gehigarri puntu hori, eta gero, ez dela berdina, bidegorrixan korrika fan, edo esaten duguna, edo kurtzegarrira igo eta han Saraian mendilerrotik degurixara jeitsi eta hori beste natura gustatze jaku noi, behintzat emuten duzku beste kutxutxo bat. Atzera begira ipiniko gara, pelota ipatu doztazu eta Ibai Bolinaga ipatu doztazu. Nik zure lehenengo referentziak pelotan, dakot, kirolari moduan, Bolinagakin bikote ginez herriarteko irabazi zeben 2006an. Zer oroitzapen dakotzu ordutik? Kristonak. Izen zan, edarra izen zan. Gizonean batekua. Bai, edarra izen zan. Donostiko final horiatan hirugarrenan, pentsau, gainera familia lagundanak agertu ziren eta izen zan ederra. Pelotak nirien munduztan momenturik onena, baina dudabarik. Bai, ederra. Zertik aukeratu zeben pelota bere gara izan, txikitan gainera, oso mutiko zinela? Bai, ez dakit oso ondo, eta askotan inazen galdera bada, eta uste dut, nire aitonak pelota guztoko zaukon, eta hortik apurra pelotia, eta arekin jolastuta, eta posturak eta neukela, eta venga, probau, eta orduen txebe, pelota etzan nolan kirol oso estua, eta bakordenaz Mauri Zubiagakin entrenamentu gadola ginauen iturripen, eta venga, zu barrura, eta ala, engainau ostan, eta gero ikusi nahen gustora nebilela, eta basauela harreman bat horbe taldekide batzukin eta holan, eta hola izen zan, egizia esan. 18 urterekin baina erabaki zeben, bateratu zituen futbola eta pelota, eta 18 urterekin zan zeben, baten aldeko apustuen bizan, batez be agendak eta koordinatzeko, eta udako lehen taldera joan zitzen. Eta gainera atezain. Zatik postu hori? Hor bestakitzu zelatan? Hori da, nik uste hori pasau zala. Hori, futbolian itxia gure nauen, gaztetan ni behapurratola fuertetxo nauen, eta ikusten nauen jokalari moruan aukera asko ez neukela. Eta orduan, atezain jarri nintzen, nik uste portero gehixenak hasi garen moduan, atezain jartezara, kasualidadez biru baloi geratzen dozu, eta igual batek zaten dutzu, ostra, zu portero balixo dozu, Eta, hortik tiraka, azkenien portero gerota hobeto ikustezara, gerota gustora, eta azkenien portero gustora, eta txabaltan egizia esan, asko disfrutau dut bai portero. Eta nik esango gainera, atezain moduan, nik oso ondo ikusten zintudan. Eskertze dut. Ez dakit. Bai, nik suertia eduki dut, talde oso honetan egonaz, entrenadore oso onak eduki ditu bai atezain moduan, lagundu guztienak asko, lagun asko atezainak izen dienak bai eurekin lan asko indotenak, eta beti egonaz motibauta eta horrebe lagundu duzta hobetzen. Udan 8 urtea, eta 2016an, pentsau zeben, ja nahikoa zala, azkeneko urteak etzen oso igual zuk gura bestekuak izan, eta udari futbolari agur esati erabaki zeben. Penakin, ala ja kantzautan, nekatutan, askatuta? Agur esan dauen momentu hortan nahiko naskatuta eta esan nire ibilbidea hemen, nire futbolakiko relazioa hemen bukatu da. Hor sentiru nauen gauza gehiago kentzen zuztela hemen baino, futbolak momentu hortan. Eta nik esan nauen, hau da momentua. Ja, betxu gainera korrikakin eta asitxan hauen, eta guzteta jaten, eta esaten nahen, betxu hemen badukot beste eskape bat, nire kirol salian eta hemendik kirola ingot, eta bai, itxinauen apur bat nahiko, jonazuak inez. Baina bai, eta alako baten udan, gainera Mallorcatik gentozen, han eta bisok furgonetakin, eta dei bat jasun hauen taldekide batena. Ez taldekide batena, Oxelena konkretamente, eta antzolan ebien jolasten,
justo gaina regionaletik preferenterako saltua inzabien, nigo inzien, eta, bueno, portero baten bila, eta ez dakiz zer, da arepe, ostra, ezin dozu futbola itxi olako sensazio txarraki, menga aukera baten mun zaitxez, eta ez dakiz zer, eta egisa esan, baiet esan notan, hasieran zalantza punto batekin bebai, egisa konpromisua txikinagoa zala, zalantza punto batekin bebai, baina berak eta Igor Zupi, Igor Larrea esan urduen entrenadore, eta han eruen induen bebai, taberna batera kafe bat hartzen da, konbentziruz hostien, azkar, nahiko ondo, eta egisa esan, erabaki oso hartu nahuela. Antolako 3 urte izen ziren laguntasun baten, laguntalde baten, eta asko disfrutau nahituen 3 urteak. Eta futbola betzet oroitzapen onak. Hori da, oso onak. Hor, Antzolako etapa hori izan da, futbola izteko nik uste dut behar nagoen etapa perfektu bat. Eske gola izan zen gainera. Gero ja, azkeneko kolpetsua COVID-ak emun zuzkun, ez da? Bai, arek itxizuzkun ja Danak pikutora bialdu eben, ja. Bai, temporada erdisa bukatu zan hor, moztu inzozkuen ligia, aurreko urtean gainera, lagun batzuk, lekide batzuk, beha itxiz hauien, COVID-akin batera beste taldekide batzuk eran zabien ez zauela jarraitzuko, eta nire be banauken nire adina eta beste futurorako beste planteamentu batzu, anekin behitze egin da, familixia begertu zauen, eta ez dakiz er, esan gauden, momentua, asko disfrutau dugu eta hemen itxiko eta oso nahi zen hori etapia. Familixia ipatu duzu, ane, emaztia eta etxeko bitxikinak aitabe izan zara denbora honetan, eta gainera justo gaur da zure aitatasun bajako lehenengo laneguna. Gaur kompleto. Kompleto orduan. Ondo fan da itzuleria o? Bai, itzuleria azkenien gogorra da, ez? Azkenien etxian izten dozu bitxikinak, eta ohitu zara gainera eurekin esnatzera, eurekin gozaltzera, eurekin disfrutatzera, baina, leide bida eta buelta hoin bida. Gaur kostau da, baina, epoka honetan oso ondo pasau dugu eta horrekin geratu bihar, bai. Eta, bezala, familixan ibiltzen baldin bazai be, kirola iten, horre biliko dira helmugak eta aitan besoetan guruzatzeko. Alde hortatik suertia dugu, anebe oso kirolarixa da, eta txikinak beti hor sartu die kirol munduan, jare behi hasi da apur bat hor korrika eta gustatzen jakola, eta ez dakiz er, eta alde hortatik postasun bada, bai. Basegi disfrutatzen, kirola iten, eta gu adia diongo, eskerrik asko, Iker. Eskerrik asko zuei.